ongi etorri Miluzera. Iazki, aurrekoan revisio txiki batean, esan zidaten, entzumenak galtzen ari otena izen edo. Zuri gertatu zaizu sekula alakorik? Ba, Miluzen hauenetik neupe zalantza asko. Justen, ari naiz galtzen. Eta esanio medikoari nik uste dut lanagatik izango dela, platoan, sekulako burrumba izaten da, bar, alere, nahiago entzumena galdu, eta alako giroaz gozatu, azte giroa daukagu platoan! Hori gata arrazoia, zegizto. Eta igual iritsiko gara 60 urtera, ez errentzu da, Baina askotan... Txista bat daukat horren arira. Bai, orain ez. Gero akaso. Horren arira, gero akaso. Garazi Roke, belarriak zera moduz, entzumena, alegia? Bueno. Nik ondo. Bai. Bueno, zuen Miluzen ezakit, gero historia irakasle izan da, klasetan ere burrumba izango da, ezta? Bai. Zaratara kostunduta gauz, Eta ikastolako jantokian, bai. Baina jantokien ere aritzen zarete? Hombre, baskaltzen. Ados, lanean ja ez. Apunteak eta errepasatzen ez. Miluzen lanak oso fin egin da momentuz behintzat, 7. saioa gurean, zakurik ez? Ez. Egia, kontuz, dirua pilatu, 1.468 euro irabazi dituzu, Finalak jokatzen ari zarete. Irabazten? Bueno, etorri eskutzik enginen, osake. Eskutzik ez zarete bueltatuko. Animo bikote eta zorte hon. Eskerrik asko. Zakurik ez, dirurik ez, baina 3. saioa, bai. Hori bai. Aiza eta Paule eta glamur asko bai, hori ere bai. Batzutan ez da ordaintzen bez, hori. Bueno, zer moduz, Aiza? Ondo, pozik. 3. egunerako gogoz, zatozi? Bai. Bueno, Paule, ia gaur, iristen garan finalera edo? Bai. Behintzat bideaz gozatu. Bai. Hau konezkak. Eta arbitzutik bikote berri bat, Laura eta Jesus Mari. Ongi etorri bikote. Eskerrik asko. Herrikideak, lagunak ere bai, oroar. Errepasatuko dugu, Laura, ingeniari teknikoa topografian. Ez zara bazu, Ibai Bazterretan eta makilak eutxita egoten den horietako izango. Makila eutxita baino txuloto batitik begiratzen ari. Eta beti izan du zalantza hori, nola banatzen dira lanak, makila nork hartu, kamera nork hartu? Beti ere nagusiak kamera hartzen du eta laguntzaia. Zu nagusiak zara. Vale, fenomeno. Nintzen, Nire teoria zen, kameratik ikusteko egin beharko da karrera, makila eusteko, ez? Hoxe. Makila edo nork eustezak eta. Azkarin neurtzeko da hori. Neurriak, obrak egiteko ondoren. Ez naiz hortan aritzen, Horia utzita dauka. Bueno, kontatuko diguzu, elkar ezagutzeko aukera izango dugu. Jesus Mari, zu ezagutzeko gogo ere badaukagu besteak beste ez izena baduzulako. Bai. Deitzen diote Cabrero. Bai. Zergatik ote? Pentsa. Esan daiteke edo? Bai. Lanbidez elektrikaria naiz, baina ez du horrekin zer ikusirik. afizioz hartzaina eta antzaina. Bai, hauntza dituzu. Bai. Gero gazta egiteko. Bai. Wow, Etxerako. Ados, Miluzerako. Bueno, ondo portatzen bazarete igual. Jesus Mari, gauza esango dizut, hau, zure etxea da. Herri gauza nahi duzunean. Eta, bitu ze kamiseta derrape, bai, bestak beste Nafarro Oinez izango da, txarriaren atzen. Txalo bero bat. Nafarro Oinez. Miluzera zatozien dirutxua biltzen eta Nafarro Oinezera bideratzeko intentzioz. Hori da. Ba, ongi etorri eta sorte honon. Etxeko danak, prestatu azteragoaz. Esan dugu nongo publiko zera barri daukagun, Antxon? Iruñeatik Iturrama institututik gure publikoa. Iepa! Azte pareak osatzen hasiko gara. Basari arkitektura zale? Ez. Bueno. Garazi dago kontra, igual. Bai. Ez kontra bez, baina, bueno, sale, estopetzutan. Bai, iruditzen zainik pasio barri bat daukadala arkitekturarekin. Bai, bitu, hau egiten, eukitzen nuen tartetxu bet arkitekto batekin, anartzekin. Anartz ormazakin. Eta ikaragarria da zenbat ikasten dana, zenbat esan nahi duen gizartari buruz, eta bar, eta orduen, arkitekturarekin egingo dugu jolas. Lehenengo pareak, eraikinak alde batetik nordu maira? Neu. Eraikinak alde batetik, eraikin bakoitza ze estilotakoa dan kokatu beharko garazik. Vale, venga. Ea sortea dagoen, guazan denpora. Aparroke? Bai. A ver, Lili Jauregia. Lili Jauregia, ez dakit, barrokoa. Ez. Leioako kampusa. Modernista. Tuterako katedrala. Gotikoa. Tuziru akats. Iruñeko udaletxea. Barrokoa. Hori bai? Bai. Bai.
Vale, Tuterako katedrala. Gotikoa. Barriro esan dut gotikoa. Lastima! Bai, azkenerako urduritu ere egin gara. Bai. Pixka bat, Tuterako katedrala erromanikoa. Baita hori zen aukera zuzena. 12. mendean eraikia. Leioako kampusa brutalista. Bertan pasa ginen ikasle hori omenaldia egin nahian edo. Bada, zementue eta paingarri barik, eta... Horra, Oso modan dau, bintasa, baina oso modan dau orain, gaur egun. Ara izan zara itxaropentsu. Influencer danak eta erekin brutalistetan atatzen nahi argazkizik. Brutalista. Iruñeko udaletxea barrokoa ondo kokatu duzue. Lili Jauregia gotikoa da, Montero etxea, Bilboko lautxo auzoan modernista, ala Perla bainu etxea eklektikoa. Bizitariak bezala denetik joaten baita bertara. Lauak atxekin punturik ez! Bestelako kontuak, musikarekin egingo dugu jolaz, Aiza Paulen ordu maira? Neus. Hartu lekue, Aiza mesedez. Taldeak alde batetik, eta eurekin zerikusia duten, euren kantekin, euren sortzelanarekin zerikusia duten tokiak bestetik. Guazten denpara. Niko Etxart. Lore Etxea. Ez. Berri Txarrak. Lekun berriko kantina. Bai. Fermin Muguruza. Gazteizko gaztetxea. Betagarri. Gazteizko gaztetxea. Bai. Niko Etxart. Lekuku desboaz. Bai. Fermin Muguruza. Jai Braian. Ez. Piztiak. Jai Braian. Do. Fermin... Muguruza. Kantuetan aipatzen bai dituzte haue guztiak. Ez duzu ezagutzen akaso Fermin Muguruzak badu abesti bat. Bere bar. San Franciscon, Bilbon, San Francisco auzoan dagoen jatetxe zoragarria. Berri Txarrak taldeak aipatzen du lekun berriko kantina, beude kantuan, euren herriko ezinbesteko areto bat. Niko Etxartek Lekuku de Buaz aipatzen du izan gira Euskal Herri rock and rollin abestuta gero, eta Garrik Gazteizko gaztetxeari ere kantua jarri zion. Piztiak taldeak Jai Braian Ondarroako tabernari eskainitako kantu bat ere bada, eta balerdi da, Lore Etxea, abesten duena. Lau, satu da, 40 puntu bikote! Laura, Jesus Mari, lanean hasiko gara, pareak osatzen hasiko gara. Nordu maira? Jesus Mari, hartu leku mesedez. Bai. Sortzelanak, alde batetik. Sortzelanen izenburuak. Alde batetik, izenburu horiek zer diren. Asmatu beharko, pelikula, liburu eta bar. Guazten denpara. Aukeratu bat? Handia. Filma. Oi? Piztu telebista. Telebista programa. Do. Aita Mari. Dokumentala. Ai. Bidea da borroka. Laura. Komikia. Ondar ahoak. Telesaila. Do. Eta aukera zenuten taula osorik osatzeko bixiago aritu behar. Baina, tira, azkar eta gaizki baino, ondoa motel eta lanak ondo egitea, ala aritu zarete. Bidea da borroka komikia, Gaztelu Mendia nahien eskutik, baina hau nahi, Ondarragoak, telesaila, 2008an markatu etxe honetan estrenatu zena, Aita Mari, ontziari eta erreskatelanai buruzko dokumentala da, Handia filma, Araño eta Arregi, Euskalia, eleberria, hau falta egun, zientzia, fikzioa eta komedia uzortzen dutena, Mikel Alvarezen liburua, eta piztu telebista saioa. Baina ez zuten da ahots bat hor? Bai. Eta bai, jazkiren nahi zango. Horagarria. Bai. Piztu telebista! Txalagro, bai. Eta zuen ere bai, 40 puntu bikote! Erto! Ondo? Bikote, aurrekoan aipatu nuenik, eleberri bat denporaren makina eta ibiltzen ziena, Euskalia zan. Euskalia bera. Mikel Alvarezena orduan zuek irakurri, 23. mendeko Euskal Herrira. Guazilak, Euskal Herrira. Euskaliara. Euskalia. 14 galaxiek osatzen dute, unibersoa euskaldune konkistatzen dute, zoragarria da. Eta Miguel Luzen ere aurrera egiteko puntuak behar. Aixa Paule, garazi bidaliko duzu? Ez. Aldatu ingo duzu? Doala Roke orduan. Maira, hartu leku Arroke.
Eta esan dagoa, markagailua utxean daukagu momentuz, akatsik ezin da egin, Apa bikote, demora. Itxasoa, poste bat, bandera bat, lora bat, petaloa, larrozie, tulipana, petaloa, landarie, lorie, petaloa, erlie, lorie, petaloa, ez dut zer gehiz hau, landarie, hasi, udaberrize... Ez. Mitioka? Makarra, hotza, gaixorik, kalenturie, negarra, ojerak, hotza, kalde, ez dakit, begizuloak, hotza, temperaturie, loa, logurie, ez dakit, paso. Ja, beste bat. Personie, asko, rugbize, txosnatan, txarangie, taldie, futbol taldie, jantzan, teatroan, antzerkizen. Apa bikote, ez dago demorarik. Ez. Katu edo, Ramon. Lastima, Esan dugu ezin da akatsik egin puntua lortu behar dira. Pentsua, konfuntitu. Irusta bat, trebol bat, bai. pentsua, hor katutxu bat mintzi igual pentsura iritsiko ginen Bai. bai. Konjuntiritisa. Konjuntiritisa. Hori da. Bake banintzen helduko, Bai, egia tribua, txozenetan ere... tribu batzuk ibiltzen direla, tartean gu, triboren parte gara. Bai, azkenean punturik ez, hauek ere. Aixa, Paul, ez zuen txanda orain, Laura, Jesus Mari, zuen lana. Geratzea. Nor bidaliko duzue? Aixa bidaliko duzue? Beti bidaltzen dute, bera, Bai, aiza porzik. Osando, Zozketarekin. bera, gogotxu. Ea ba, demora. Borobila, koltzonta, oea, ebakuntza. Kirofanoa. Bai. Osando. Azten orain. Etxe bat. Baserria. Ambulategia. Teiatua, baina... Ondo. Eguzki izpia. Plaka solarrak. Bai. Eguzki panela, osando. Idatzi, gutuna, apunteak, arbela, egutegia, ez. Idatzi, telefonoz, deia, oharrak. Osondo aiza. Oharrak... Zertan ari da? Paule? Sailkapena, goikoa, zu aukeratu, hautaketa. Bero, Lotura, ai... Begia. Eta denbora gutxi daukagu zer da. Bai, kakahuetea, bai. Baitzeko maspasa bat. Torri. Bai, fruitu lehorren bueltan egiten zarete beti zuek. Maspasa zen. Bai. Eta inkesta bat. Inkesta. Osondo. Inkesta bat. Osondo egon da. Aizan lanien. Bai, ezakit hortan lanik egin duzun sekula. Momentuz ez. Ba, kontuz, inkesta egin gaura. Bai. 2 puntu. Eta batez ere oharra etxekoei. Bat ematek deitzen badau etxien, zuek esan miluza ikustu zuela gauero. Gainera, zatzai honetan da. Hola, za ikusi zuatzo, miluza eta batez be aurkezleak oso jatorrak direla esan. Hori da. Batez be hori. Eta erakargarriak, fizikoki, intelektualki, hori guztia esan, bezez. Eta trukean, Jesus Mariren gazta bat opari. Tratua egina, ja. Biotan, bati kabrero deitzen diote, ez dakit imintzioka ere trebean, Jesus Mari. Zakit, Laura aterako. Vale, Laura joa, oso. Ez dugu deskurrituko momentuz, hartu lekua, Laura. Ja, ba. Eta nolabait, zu hartzain kasunetan ere. Hai? Pista guzia berak eman da. Ba, ea ba. Puntua lortzen ditugu, bai? Laura, prest? Bai. Denbora. No, imintzioka. Garbitzailea. Osondo. Pikain. Generala, soldaduzka. Bero. Kapitaina, soldadua. Soldadua. Ea marrazen, Laura. Pertsona bat, pozik. Mingaina. Bai. Horagarri, 45 segundo,
hanka, bota, tirita. Bai. Zer da, hau! Oso ondo! Oso bizkorre, Ondo. Eta oso fin, lanak. Jesus Mari, Bai, tirita ikusi egin behar da horre, bai. Este corazón partió. ¡Laurogei puntu! Joba... Enuen esan nahi baina guilty pleasure bat. Alejandro Sanzen corazón partido... Oso politxe, temazo bat, eh? Bai, miluzeko aurkezten modura esan daiteken hori, baina... Eklektikoa gara. Bada, hori da. Eklektikoa gara, zer zan? Perlan moduen, perlako arkitekturaren Hango moduen. bisitaria bezala, bai. Itz eskutua. Zeron. Grazti, roke, harrapatu zaituzte bizitza kun honetan. Horretarako datoz, hitzak asmatzeko, nordu maira. Hartu leku egarazi mesedez. Baia, alde horiek murrezten ditugun. Guazen zarte den denpora. A ver. Jantzia, Arropa. elegantea, Trajea. Bai? paso. Zuria, Beltza. paso. Publikoa, Aurkezlea. kontrakoa, Entzulea. publikoa, Pribatua. Bai. paso. Paso. Enpresek, Produzitu. eskaini, Lanpostuak. alaiki, Zerbitzuak. Oso ondo. lurraspian, Zuloa. Oso ondo, garazi. Estutzeko beharra bagenuaren eta ondo Bueno, bai, estututa. ez dugu- Ze eskaintzen du alaiki zerbitzuak enpresak? gure guoinen enpresa bat zanen. Zerbitzu kulturalak. Zuek izan zenuten enpresa bat? Ez, langile. Zuek bertan arekin zineten lanean. Nik inoizkoetan aurkeztu duzu, zer? Alaikigaz, bai. bai. Panik ez, Bueno, Kulturala neuk nahi bizatatik. Zu humoristiza? ja, barkatu bazutan neukan. Oso ondo, xoragarri! Laro gai puntu bikote! Baina, dinot, alaiki zerbitzua badira, humorista bat entzatere, bueno. Zondo, bikote, zu esegi horrela. Aiza eta Paule, hitz eskutu bazuentzat. Presbe bai, nortu maira? Ni. Hartu leku Paule mesedez. Ba, hortxe jolas egiteko aukera. Neskak, denpora. Zu, Aiza, ofizioa, abokatua, Oso ondo. bihotza, gorria, mugimendua, taupada, Oso ondo. poza, tristura, zer, alaitasuna, aserrea, amorrua, paso. Kolorea, gorria, maila, grisa, Bikain. eutxi, goiari, sokan, txokatira, eutxi, mantendo, paso. Antxon, telleria. Hartu leku, Paule. Pena, ze Aixak eman du gero gakoetako bat, eutxi baino mantendu egiten baita mantendu hori oreka bai, zen. bai. Oreka, antxon, telleria, ikuskizuna, ez zen nekatutak, nekatuta zen. vale. Nekatutak ez zenuke sekula onartuko minuzen. Ikuskizuna nekatutak. Kontuz, ergatiboa. Ergatiboa. Argi, Hortik zuk. Aurreko irurako zondo dena, 60 puntu bikote, bikain. Zuko batekin txartu dagoela, ez da? Hori, aldiro azaltzen diate. Jakingo duzu ba gaiztia dela, ez esan. Bueno, segi horretan, Laura Jesus Mari, hitz eskutua. Bueno, aurretik etorri zarie, eta batzuk asmatute, ia... Hartu lekuek, Jesus Mari, ia bentaia. Lortzen duzuen lasaiago bizitzeko, batez da triguaren berbetan, badatoz. Eskutatuta ditugun hitzak, denpora. Euskadi, Nafarroa, Espainia, Penintsula, Frantzia, Estatua, No. Baratzean, Tipulak, Berdea, Litxuga, Osondo. Hori. Osoa, Erdia, Gutxiago, Pixket, Antzekoa, apurtxu bat, paso, Paso. Hauntza, ardia, Basokoa, pasauntza,
Etorri, Jesus Mari. Lastima. Bai, ze oso ondo hasi gara. Alden duzera, Laura. Bai. Laurdena zen. Ai, jo, Bai. erdia esan dut, da gero. Erdira iritsi gara, erdiaren erdia laurdena behar genuen, eta basauntzak eta oreinak ziren kasu honetan. Baina oso ondo, estatua eta letxua. 40 puntu bikote. Markagailuak. 80 puntu ditugu lehenengo markagailuan. Garazik eta Roke, txadarratze musika, 80 puntu, eta 40. Aizak eta Paulek, Laura eta Jesus Mari, 80 punturekin erbizu. Triboren berba tatoz, triboren berba berezi, politak, guretzat egiteko ederrak, euskararen aberastasuna erakusten dutenak, baina gian gure lehiakideentzat, asmatzeko errezenak ez direnak. Lehenengo taula dator, adi danok errebotere egongo data seguru aski. Ni gaitzik. Garazi, guazen, denpara. Tximeleta nabarni zen. Tximirrika. Tximeleta nabarni zen. Txiperreta. Isa? Tximeleta nabarni zen. Txiripiria. Tximeleta sakanan. Txiperreta. Tximeleta nabarni zen. Txiripiria. Tximeleta sakanan. Tximirrika. Laura? Tximeleta nabarni zen. Txiripiria, Tximeleta sakanan. mutxutxuia, Tximeleta lapurdin. txiperreta, Tximeleta nabarni zen. Txipiria. Tximeleta sakanan. Mutxutxua. Tximeleta lapurdin atesa. Guztiak ziren tximeletak. Guztiak ziren tximeletak. Ze ondo, Bai, txibeletak zuek ere sabelean dantzan izan baitituz, Bai. Azkenean errebotean. 20 puntu, Jesus Mari eta Laura. Bigarren taula. Adi danok errebotera be bai. Tximistak datoz. Guazen, aiza denpora. Tximista zuberoan. Durunda. Tximista irainetan. Justuria. Tximista zuberoan. Durunda. Tximista irainetan. Ospina. Laura? Tximista zuberoan. durunda, Tximista ibainetan. inuzturra, Tximista Nafarroa berean. tximelista, Tximista zuberoan. Durunda. Tximista irainetan. Inuzturra. Tximista Nafarroa berean. Justuria. Arazi? Tximista zuberoan. Durunda. Tximista irainetan. Inusturra. Tximista Nafarroa berean. Ospina! Justuria esan baitu, justurize, bermion. Justurize bermion. Eta? Bai. Eta inetazize? Inetazize. Hori, Txingorra. Txingorra, kazkabarra. Trumoia, trubonadie. Trubonadie eta justurize. Triboren berbak Bai. bermeo soilik egin genit, gehiagia jokoa ematen duta. Garazi, Roke, ondo, errebotean 20 puntu. Laura Jesus Mari, ibiliko zinien zapaburuk eta hartuten. Bai. Gaztia Garai duten. Bai, arbizune, iturri darrak egongo dita. Bai, ba. Laura, hirugarren taula zurekin hasi, adidanok erreboterako zapaburua datoz, guazen denpora. Laura, zapaburua goizuetan. apozaulia, Zapaburua goizuetan. Zapa puskia. Garazi? Zapaburua goizuetan. Txapiskola. Zapaburua goizuetan. Atxintanpurrua. Aixa? Zapaburua goizuetan. Aiton buruzkoa. Zapaburua goizuetan. Apaparrutxa. Ai. Zapaburua bastanen. Zapapuskia. Laura? Zapaburua goizuetan. apaparrutxa, Zapaburua bastanen. aiton buruzkoa, Zapaburua goizuetan. Paparrutxa. Bastanen apostabulia. Bakarrarekin, Buelta guztia eman, azkenean, Jesus Marik, apaparrutxa, 10 puntu! Ze politak, triboren berbak. Bai. Gure lankide izan honek gorde, eta Hurrengo sufritu baterako, dezatela bai, asko bai, zaitau, bai. Ba, markagailuetan, 1 puntu! Garazik eta Roke, eta Isak eta Paulek 140, eta 200, Laurak eta Jesus Marik. Garazi eta Roke. Alaiki zerbitzuak ziren? Bai. Ba, ia miluzen ere zerbitzu horiek eskaini dituzuela. Alaiki aritu baitzarete eta alaituz gure platoa.
Eta oso fin, gainera. Bai. Bueno, gaur ez. Gaur ez gara inspiratuta egon. Beti dago gaiera bat. Aurreko 6etan, bai. Bai. Pentsa, fintasuna ala neurtzen baita, 1.468 euro etxera daramatzazue. Zazpizaiotan asko dala. Ulakoa. Zeber altu ikastolako gure irakasleak, Garazeitarrok ez emuz bilizarie? Oso gustora. bai. Hore ikastola dana posik. Bai, dana Zebut gure ikusita, horre ikastol nizenien lanien. Ezakit mezure Mateo helarazi nahi diezuen. Ez ez, etortzeko, animatzeko, gure lankide danak. Jaso ezatela eurek ere Eta lekukoa. bai, seguru animatzen dela baten bat. Ia. Bueno, eta nik orain sekretutxu be kontakot. Garaziri kostatu zaio. Zeigarren programan kontatu dit. Bere ama, nire Andereño izan da Bermioko ikastolan. Eleizalde ikastolan. Andereño espe. Bihotzez maite duten Andereño espe. Orduen, multxube espeze alaba hona inzu. Zoragarri. Eskarrik asko. Zabaikote, nire esker. Jarrai ezagun aurrera. Gizakia baigara tarteka katxe emate edo beste. Tarteka marteka egin izan dugu. Idazterakoan esaterako letra bat ez dagokion lekuan jartzea edo jarri behar zen letra bat ez jartzea. Akats politak ateratzen dira askotan. Edo berba baten ordena, be bai. Baita ere, komertzio honetan ikusi dugu iragarki bat dio merkeladiak. Orden aldatuta merkealdiak litzateke. Merkeladia da jateko zerbait igual, ez da? Tostadak merkeladiarekin edo, bueno, merkealdiak behar lukeen lekuan merkeladiak. Ondo dago hau, denda honen atarian pasaren jendeak eta ikusi alizateko, da akatsa eskala txikian esango dugu. Eskala handiagoan, goazen San Mamesera, 50.000 lagunen aurrean, Real Madrilen aurkako partidan, jarri baitzuten pankarta bat, Lehoiaren lurraldean kororik ez. Kororik ez, horrela, uler daiteke abesbatzarik ez edo, koroarik ez, erregei eta egiten zieten erreferentzia, baina tira, gu ezkara sartuko honekin, oso zale jatorra dira, eta asko azerretzen dira, beraz, aite zaituztegu, segi partekatzen eta markatu, Biz eta usendo. Bai. Korarik ez da kororik ez, ez da gure. Eta, da, klaro, bai, ni atletiken alde beti, Da, klaro, sale oso nahi garala. Oso ondo, urduritu egin. Zeretik hasiko gara bigarren fase honetan, puntuak biltzeko unea. Merkeladia badakizu Shakiraren mermelada dana. Oe, kontuz. Bai, marka hori da. Bai, Bai. Eta Ricky Martin eta Basile de Berbela. Bueno, hauza asko. Neskak definizioak, zebek hasi? Bai. Ondo zaudete? Bai. Vale. Lasai. Ja, ba. Eutxi horri, Aiza? Bai. Bai? Bai. Seguru? Bai. Guazen, demora. Gertakari batzuei buruzko kazetari lana. Erreportajea. Oso ondo, taberna edo jatetxe batean bezeroak zerbitzatzen dituen langilea. Zerbitzaria. Oi, kafea egiteko tresna. Kafetera. Oso ondo, adostasun ezaren edo arbuioaren adierazpena. Protesta. Oso ondo, protesta. Bazkari afarietan zerbitzatzen den azken jakia. Postrea. Goxoa, euskarri edo seinale gisa ezartzen den zutikako aga modukoa. Pasoa. Eskarri duzunen. Euskarria, aga, Postea. postea. Eta paretetan jartzen den paper gaineko irudi handia. Posterra. Posterra. Lan bat egiteko edo eginkizun bat betetzeko erabiltzen den objektua. Tresna. Tresna, bikain. Eurite handiaren ondorioz lur eremuak urez estaltzean sortzen dena. Uholdea. Ondo, uholdea. Gurasoen gandik jasotzen den ondasunen multzoa. Gurasoen gandik jasotzen Ondarea? dena. Ondarea, bai. Eta pilota lekuetako frontiseko metalezko xafla estua. Txapa! Oso ondo neskak! Oso ondo! Amar! Puntu! Oso ondo! Poster salien nahi, konturetu nahi. Poster salien, lehen esan zutie txapasali hau da, sasoiko. Ja. Honek neurekin tekutizelez gu txapasali Motxiletan eta poster ez da. salik eta. Bai. Ontin nio Zein izan duzu, Etxean badukazu baten bat? Nik badakot orain. Bai, Dakot, Frida Kahlo bat, Frida Kahlorena. eta Amy Winehousen beste bat. Begira, Bai. Bimusa. Bai. Bimusa. Da gero, bueno, eta Londreseko beste bat, eta Marilyn Monroe, eta etxedana posterrez beteta. Ni daugat kikerena. Ja. Horatzeko nondi gatozen eta nora goazen, batez ere. Laura, Jesus Marizuek? Nik Nepaleko argazkiak. Nepaleko argazki. Bai, posterrak, Ondo. bai. Laurak? Nik batez, baino karpetan bai jartzen dituen garai batean. Bon Jovi Bon jartzen. Jovi. Bon Jovi. Wow. Nepo bai. Garai batean, hain zuzen. Garai batean, bai. Lehenbiziko definizioa? Ondo sartu da, ere, eh? Bai, egia da. Bai, Bon Jovi guapo dau, sartzara. Ez dut ikusi aspaldian. Eusko prakak eta hori guzia. Ez zentra egitezen definizio datoz? Akaso Bon Jovi da erantzunetako bat? Lehenbizikoa zuretza, Laura, demora. Sakela edo poltsikoa? Poltsa, Poltsikoa edo? Bezazita? Patrika. Patrika. Mihiluzeren hasieraren ezaugarri den doinua. Pam, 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 pam.
Doinua. Gure? Zer da hori? Doinua. Iluzeren zer da? Pam, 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 pam. Gure sintonia. Zare baten alde bietan kokatzen diren 2 edo 4 lagunen arteko jokoa. Tenisa. Tenisa, oso ondo, atmosfera eratzen duen gas nahastura. Aizea. Ez da aizea? Da? Ez da aizea. Jusumari? Aizea ez da? Hauza bera, ia? Ez da aizea, da? Ez da aizea, da? Airea. Airea, bai? Bueno, ez da gizartu den. Atseginezko sentipena? Atsegina, hau da, hau. Lastana. Ez. Zorra. Gozamena. Bi! Zozer, 20 puntu, 20 puntu! Sintonia, Jesus Mari. Abesten da harituta ere. Naiz blokeatuta. Sartu da gazteako zerrendan. Iluzeko sintonia. Top gaztean. Top gaztean sartu da. 3. postuan. Bai, hori da. Ondo, Aixa, Paule, eroglifikoak. Venga, ia puntuan abiltzen ditugun. Guazten, neskak, lehenengoa dator, denpora. Eroiari eman zioten... Kokoa... Nor da? Segi akurtzen, nor da? Magi, kokoa... Magikoa bada, erantzunaren parte. Edari magikoa. Hori bai. Hori bai. Baina denporari galdu barik hor, Mari asmatuta, G, dizkerakin aldatu eta magiko erdia A. Magikoa jakinje, magikoa edadea atara dugu. Oso ondo. Magi. Ze patata purea, Magikoa. 2. eroglifikoa, denpora. Nolakoa da estatua? Gezurra. Gezurrezkoa. Oso ondo. Ge bat, ezurrezkoa. Gezurrezkoa, oso ondo. Ureak etzaizkit interesatzen patata tortillak bai. Txista batako zurri buruz. Patata tortilla. Danak dakizie, lankide danen neuk izan ezik. Demen hau. Kontatuko dut ere igual, Ia txistasko zorretan. Oso nada, Ba, igual. Pentsa. Pentsatuko dut. Pentsa. 3. eroglifikoa, denpora. Jarriko didazu... Bide seinalean bat... Bat bada erantzunaren zati. Badena, Bale, bestera batera? Bide... Bale? Bide bat. Bada erantzunaren zati, zer? Bide bat... Ze seinale? Bide... Estopa ez da. Bide bat bazan... Adi, seinalea. Bide... bat. Bide. Oso adi aurreko bietan dena den, Aixa Paule, ikain. 60 puntu zuentzat. Zuzendaritza ari da horreinik ere eztabaidatzen ea patata tortillarena kontatu edo zigartean. Laura Jesus Mari, zuk nahizunin, kasu egin da nahizunin ez. Oso ondo dago hori be. Laura Jesus Mari, eroglifikoek? Bai. 3, prest, gustoko? Bai. Erraxak bai. Erraxak bai, zaiak... Asmatutakoan bai. Zaiak asmatuta bai. Hori. Badator lehenengoa, denpora. Handi eta iletxua da... Misa. Ez. Mamuta. Ze egiten du? Lo. Bale, lo bai, ze nota? La. Ze nota da? Ez. Fa. Bai. Antifasa. Ez, handira eta iletxua da. Handi eta iletxua behar genuen. Mamuak, bu. Baina jakinda, falo... Faloa, bufaloa. Faloa, iletxua, faloa. Kontuz. Hau ez da etxetik ere. Bu mamuak faloa. Bale, parkatu nahi kontzuretu. Ez ondo. Bai. Adiera asko izan baititzak, eroglifikoa. Bufaloa. Bale, aukeran, bufaloa. Ondo, sopolitak. 2. denpora. Itxurona du. Txapel, jat. Bai, jat bat erantzunaren zati. Jatetxe bi. Jatetxe bat erantzunaren zati. Jatetxe... Nolakoak. Jatetxe... Barruak. Jatetxe... Zelaku da? Diak. Jatetxe gorriak.
Barruak esan dut. Jatetxe berriak, zarrak eta berriak. Charlesek kapelari jat. Eta orduen etxe zarrak, etxe berriak, etxe berriak. Itxura ona du pista ere. Oain bai, oain itxura ona du bai. Hau asmatuko, hirugarrena da orden para. Berritu beharra daukat. Areku... Ez tarea. Ku bai. Kusina, Ez. Zer da bekue? Pluma... Bai, kuluma bada. Kuluma, Zer da? Berritu beharra daukat? Ze espezie da? Azap... Ze espezie da? Azukrea, ez. Kuluma. Berritu beharra daukat, kurrikuluma. Kurri, espezia, kuluma. Bueno, eta batez ere, berritu beharra daukat eta kuluma amaieran. Zueko nahi baita bukaztua kurrikuluma, berritu beharrik ez, ezta? Hala beharko. Zarkitutare bai. Hieroglifiko eta ez da kurrikulumik onena, punturik ez. Bueno, lasai, Aiza eta Paula dauz horretarako puntuan abiltzeko, da gero sokatiran, bestiek lapurtu. Aiza Paula segi puntua biltzen. Bai. Lauak asmatuz gero patata tortillaren txistea. Bai, kontatu. Bai? Zoan. Horrela funtzionatzen du honek. Oso tratona. Vale. Badatorle bizikoa, denbora. Hondarribiko Bai? traineruan ezinbesteko... Traineruaren ezinbesteko arraunlaria... Ez, parte? Parte den eta... Parte? Parte da, eta naiz eta ez den arraunlaria. Oso ondo! Oso ondo! Vale? Batetik bat. Arraune? Gustatzen zaizue? Pizkat. Bai, bueno. Ekutxo? Bai. Opa, izuntza. Opa, paizuntza. Opa, bokalak. Demora. Bandera... Bandera, askoren, parte, da, eta... Oso nabarmena da. Bu, ez? Bu ba. Erreta gero? Bi. Brasil goan. Goan, oso ondo. Vale? Berotzen hasi Nitut zara? bilan, ja. Txisteare ondo errepasatu gara dugat. Eta gainera niri esan, Brasil, zer gizatzen moduen. Brasil! Segulakoa. Ondo. Urrengoa, zeki intxi. Demora. Semaforoan. Semaforoan ikusten dugunean. Semaforoan dugunean, hau dugunean. Hau, Hau ikusten dugunean. Jarraitzeko momentua. Aurrera jarraitzeko momentua iritsi da. Bueno. Vale. Arrastonekin jabadakigu zer dan. Hau da, asmatu beharra txisti entzun nahi dulako. Hori Bai. Igual hain ona ere ez da. Ja. Espektatiba, ja. Apustu eginda. Bokalak, demora. Zineman izan... Zeta da gero bibokal, zein? Zein, telebistan. Fokoetatik. Faktura. Efektibo. Efektuak, nortzeko, kolore, honetako, dira, Iez egin digu patata tortillak. Hori ondina ikusteko dago. 80 puntu. Hondarribiko traineruaren ezinbesteko parte da, naiz eta ez den arraunlaria, bandera askoren parte da eta oso nabarmena da Brasilgoan, semaforoan hau ikustean, aurrera jarraitzeko momentua iritsi da. Zer da? Berdea. Berdea, komodina jokoan ikustezagun? Oso ondo! Oso ondo, komodina! Bale. Da, zineman eta telebistan efektuak lortzeko pareta berde bat. Kromata sartzen dalako. Oso ondo. Laura eta Jesus Marin eskutan. Zuekin ere tratu bera. Claro. Ados? Irabazita duzu? Ez da tratu ona. Nik ere irabazi egin dut kontatzen badugu, Bai, kontatzeko... Venga, Baiatuko gara. Bi. Lau. Batekin. Gaur ez paga urrengo saioan. Vale, ados. Segi ezagun horrela. Laura? Luzegi berfeguta. Apa, oikote denbora. Pirineotako? Herri. Herri, ondare. Herri, ondare. Topatu daiteke. Herri, ondare. Guztia. Ez. Alakoren. Berro. Ez, herri, ondare. Pirineotako. Herri, ondare da. Ezagite esan duen Jesus Marin, herri, ondare da. Eta Pirineotako. Topatu, alakori guztia bai. Epa. Zentzun apur batekin. Saiatuko gara. Hitz batzuk. Bai. Batzuk. Batetik huts. Tratua bertan bera. Bueno, ogalak, demora. Past. Ez da pa.
Pi. Ez da pi. Postre. Teta gero bogal bat. Postera. Ez da poste. Posti. Postari. Bai. Izandako. Batzuen. Batzuez. Baionako. Berreskurratuko dugu ilaskeren tratua. Bi asmatuz gero txistea. Bat. Eta gero, eserrazen matu barik txistea laitzeko, zu lasai, eginguta. Venga, haupa. Guazen hau antolatzera, demora. Mendizale. Ez. Askoren. Ez. Jatorriz. Babesleku. Ez. Jatorriz, aterpe. Ez. Ardien. Ardien, aterpe. Aterpe. Eta mendizale. Ez. Ardien aterpe. Babesleku. Ez. Ardien aterpe. Zan. Ez. Jatorriz, ez, askoren. Ardien aterpe. Askoren. Da. Eta mendizale. Jatorriz. Eta jatorriz. Ni laguntzen, ja, Zer desastre. Egia esan bai. Askotan saiatzen gara errealitatea makilatzen eta baina... Ez da errazta. Zailena beti da leku hartuarik eta bertatik egin. Talde denak esatu dute, zeharin pasatzen da denpori emetik. Zeharin pasatzen da bizitza, miluzen. Bai, Bertan zaudenean, bai. Arrazoi. Harin zuek orain, ados? Bai. Okalak, denbora. Gaztena, bai. Notario, naturaren. Naturaren. Puska. Ez da pu. Peska. Kape. Pix. Tapi. Pas. Eta beste okal bat. Pasarte. Parart. Pasaiara. Pasaiarekin bat. Naturaren paisaiarekin bat egiten du, eta bla bla. Ez daukagu, punturik, banatzeko. Bandabila. Eta galdetu egin behar dugu, ez da errez. Zer da, zer buruz ari gara? Pista hauekin. Borda. Zer da, bota erantzumet. Borda. Ikus dezagun. Bai! Komodina, oso ondo! Tortilla, patata. Naturaren paisaiarekin bat egiten du eta egurrezko edo arrizko izan daiteke postari izan dako Baionako idazle baten abizen ere bada Itxaro Bordarena eta barreta bar. Sekulakoa. Sari modura. Venga. Laura hor, ba. Venga. Igeltxeroak lanean, obran. Atxeden aldia iritsi da, 11-etakoa jaten hasi. Eta igeltxero batek, bokailoa iriki, eta zen du, berriz ere, patata tortilla, Urrengo gunean gauza bera. Atxeden aldia, zabaldu du otartekoa, berriz ere, patata tortilla, Hirugarren eguna eta operazio bera. Atxeden aldia iritsi da, zabaldu du, berriz ere, patata tortilla. Iritsi da laugarren eguna. Hartu otartekoa, eta zabaldu gabe, bota egin du, zuzenean. Eta ondokoak. Hola bota guztu, ez dakizuta barruan zer dagoen. Jakingo ez du, pa? Nik prestatzen ditut. Ona da. Hori kontatzen zuen antzeko, benetan. Bai? Txikitok, esan lentejas! Beitu, bilistekin. Erreferente bat. Sokatira nagoaz! Aizak eta pasme, berreta horreko albututako modina. Laurak eta jetxismarik. 20 puntu, txiste bat, eta komodina. Sokatira nagoaz, guazen. Laura Jesus Mari, zeuduk erantzuten lehenak? Bai. Daba dator sokatira, azga egitezen, denpora. Nola du izen Amerikako estatu batuetako gizonezkoen saskibaloi liga gorenak? NBA. Osondo. Aiza Paule, denpora. Zein idazlerena da Obabakoak liburua? Bernardo Atxaga. Osondo. Laura, Jesus Mari, guazen, denpora. Nongoa da Maria Romilda Servini epailea? Kaliarra. Argentinarra da. Zein da Getariako arraun taldaren kolorea? Berdea. Marroia. 70ko hamarkadako zein urtetan gertatu zen Segoviako iesa? Komodina. 76an gertatu zen. Gogoraraziko dugu, galdera. Ikusten bukatu arte itxaron beharra dagoela. Presa ulertzeko baina. Garo eta gero erabili komodina. Aiza Paule. Aurre hartuta, eutxi puntuei. Neskak denpora. Zein esparrutan egin zen famatu Oskar Kokoska? Paso. Margolaritzan. Nor da Brasilgo presidentea? Paso. Lula da Silva. Zein koloretako mailota jazten du itzuliko irabazleak? Horia. Osondo? Laura Jesus Mari, denpora. Bai. Zein musika tresna jotzen du Lisa Simpsonek? Violina. Saxofoia. Nok diseinatu zuen Florentziako Santa Maria katedraleko kupula? Da Vinci.
Brunelleskik zein hegaztiren kantua hartzen da Euskal Herrian udaberriaren iragarletzat? Ua. Bai. Eta komeni, ukua erantzuteko Patrikan puntu batzuk izatea. Punturik ez! Aixa eta Paulek besterik ez, 250 puntu. Eta komoinare, bai. Oazen eskak denpora. Zein kontinentetan dago Mekong ibaia? Afrika. Asian dau. Nongoa da Aritz Aduriz atletikeko futbolari oia? Komodina. Donostiarra. Ondo, erabilita, komoinik ez, batean. Bestean, erantzun zuzenek aginduko dute orain. Komeni, bizkor eta zuzen erantzutea. Oazen bikote denpora. Zein musika mota egiten du Kilimak taldeak? Roka. Rumba. Non egiten dekainaren 29an kaxarranka dantza? Lekeitioan. Bertakoa da jatorriz, bai. Aixa Paule, puntu asko, baina ezin dira galdu, anima. Neskak denpora. Zein da gizagorputzak duen ezurrik txikiena? Paso. Estriboa. Nola izena du Pedro Subijanaren jatetxeak? Paso. Akelarre. Zein esparru saritzen du The Comedy Wildlife lehiaketak? Humorea. Argazkilaritza. Nola esaten zaio napolitanaren antzekoa den Iruñeko pilari? Paso. Garrotikoa. Zer aztertzen du algologiak? Paso. Mina. Zein da Beethoven izeneko txakur famatuaren arraza? San Bernardo. San Bernardo bata. 80ko hamarkadako zein urtetan egin ziren Olinpiar Jokoak Seulen? 85. 88. Zenbata 87ken 33. 54. Bai. Matematika gehiago, 130 puntu galdu dituzuen eskak. Laura Jesus Mari, lastima, 5 segundo besterik ez. Ja ba. Oazen bikote denpora. Zer dira txikiagoak, atomoak edo elektroiak? Elektroiak. Bai. Neskak denpora. Ze provintzietan zaude, Otxandion bazaude? Bizkaian. Bai. Azken segundora arte itxaron behar izaten baita sokatiran eta ala itxaron dugu demora amaituen erako Aixak eta Paulek 170 puntu. Laurak eta Jesus Marik 100. Behintzat, etorri Laura Jesus Mari leku ikusi, ja, zama lekutxu egin, eta brongo miluzen lehiatzeko pra seguru. Bai. Hau pasuek, gero arte. Gero arte. Ez baita alferrik esaten, hirugarrenean askotan gauzak ateratzen direla, ez da? Ba, zuen kasuan, Aixa eta Paule, ara izan da, hirugarren saioan, finalera heldu, 170 punturekin, emizikoz, estreinakoz, behon deizuela, itxo baterira gozi dugu, 170 euro. Afari txubetik, ero hasi. 170 euro dagoeneko zuenak dira. Eta zakua, ja, langa oso potenteak gainditzen ari baikara. Entzun erne jokoan ditugu gaur, 20.232 euro. Guau! 20.000 euro langa. 20.000 euro gainditu ditugu. Aixa, Paule, geu nerviostu. Zabepe urduri? Bai, entzun da bakarrik, ja. Kopuru horietan. Basari ipuin zaliek, kontakizun zaliek. Bueno. Euskal mitologiarekin egingo dugu jolas. Vale. Bueno, aurrekoen kondairak, badakizue, historioak, ipuinak ibiltzen dituzten, eta bertan pertsonaia oso ezagun batzuk. Adi, gaurko zakuaren bilako eremuak zeintzuk diren jakingo dugu, eta gaurko eremuak Akerbeltz, Lamina eta Tartalo. 3 pertsonaia hauekin lotura duten 7 kontzeptu agertuko dira. Kontzeptu bakoitza berari dagokion. Pertsonaiarekin lotu beharko dugu. Akerbeltz, Lamina eta Tartalo ezagutzen ditugu. Bai. 1 segunduko denpora izango da. Segundu hoiek agortu arte nahi dituzuen aldaketak egiteko aukera. Oazen sortean denpora. Ekaitza. Akerbeltz. Nik ez. Nik ere zakit. Jarriko dugu... Lamia ez. Gura. Akerbeltz. Altxorra. Lamia. Lamia, jarriko dugu. Urrea. Ogia. Tartalo. Zaskartez. Zakit, bai. Nik ez dakit. Akerbeltz edo Tartalo, esango Lamina.
Jarriko gu tartalo. Nahi duzuna. Bai, bai. Alarabia. Ez da ditzen baina... Soinua uste dut. Pertsonaia bat. Ah, Pertsona bat? Orduan. Kerbeltz. Edo zein, Esan bat. Bai, jarri... Zein. Venga. Erreka. La mía. Eraztuna. Tartalo. Urraztia. La mía. 6 segundu. Aldaketarik? Alarabia kerbeltzera aldatuko dugu. Alarabia aldatu egingo dugu? Bai. Ba, alarabia aukeratuko dugu, eta, hartu? Akerbeltzen sartuko dugu. Eta denbora. Berdina. Kontzeptuak, pertsonaiekin lotzeko ariketan, zalantzasko. Bai. Asko. Bai, ezagutu bai, baina gero kontzeptu batzuk. Eraztuna zuzena tartalorekin lotzea? Kondairaren arabera, tartalok eraztun iztun bat baitzeukan. Non zegoen esaten ziona. Laminak orraztia? Errekan? Osondo? Euskal Herriko erreketan bizi baitira lamiak, eta euren denbora pasa ohikoena, bile luzea, orraztea da. Kondairaren arabera, ekaitza eta kaskabarra sortzeko almena dauka. Akerbeltzek? Trukakia. Botere hori ere bai baitu akerbeltzak esan bezala. Nahi izan ezkero, ekaitza eta kaskabarra sor ditzake. Aldatuko dugu edo ez? Ez. Edo giaz. Horrela utziko dugu. Horrela utziko dugu. Ez dugu trokakitek erabiliko. Altxorra. Hiruretako bat altxorra zaintzen egoten da. Lamina zuzena da? Altxorra, akerbeltzekin lotu behar genuen, Bona Tartalaren senidea, Alarabia, eta Ogisturia jaten dute laminek. Lastima, entzue baina urrats berri bat. Aixa eta Paule, €150 irabazita, Miluzeko lekitxo sopelako gure laminak zalantzari gabe. Erroman gehiago bikote. Eta zuek, hortxe egon, unio rastuten edo ez, baina lasai Miluz ikusten.